Gora Santi! Gora Josu! Beste urte betez euripean bildu gara hemen, eta badakizu zergatik. Santik eta Josuk eta bidean utzi ditugunek merezi dutelako, eta borrokak merezi duelako. Aipatu da eta badakigu, aurten gaur bertan, 35 eta 40 urte bete direla Santi Brouard eta Josu Muguruza hil zituztenetik. Espainiar estatuak hil zituenetik. Estatu terrorismoa ez zelako soilik GAL izan, edota soilik Batallón Vasco Español edo Triple A. Los asesinatos de Santi y Josu no fueron aleatorios. Los mataron por ser quienes eran, por hacer lo que hacían, por el cariño que tenían del pueblo y por representar todo lo que representaban. Aunque lo que nos quieren vender sea otra cosa, detrás de sus muertes no hubo simples grupos de incontrolados, no fueron tiroteados por unos simples fascistas. Fueron asesinatos promovidos por el propio Estado. Los mató la guerra sucia, pero 40 años después todavía niegan la mayor. 40 urte pasa dira eta oraindik ez dago egindakoaren inondako aitortzarik, ez erreparaziorik, ez eta ardura hartzerik ere. Bada garaia estatuek egindako eta eragindako mina aitortu dezaten. Bada garaia herri honek jakin badakiena aitortu dezaten. Estatu arrazoiaren aitzakipean, ukazioan edota frankismoan sustraitutako erregimenak defendatzeko militante independentistak deportatu, espetxeratu, bahitu, torturatu eta erail zituztela. Bada garaia. Gaur Santi eta Josu oroitzen ditugu, baina estatuak eragindako biktima guztiak gogoan eta presente ditugu. Kide horien guztien heriotzarekin herri arnasa etetea zuten helburu. Gu guztion arnasa etetea zuten helburu. Baina ez dute lortu. Eta helburu hori zuten gurea nazio zapaldua delako. Eta Espainiar eta Frantziar proiektu zapaltzaileek gure herria itoarazi nahi izan dutelako mendeetan zehar. Baina esan bezala ez dute lortu. Eta hemen gaude, 40 urte pasa diren honetan, askapen prozesua aurrera doa. Eta inoiz baino indar handiagoa dauka haiek helburu zuten Euskal Herriaren aldeko borrokak. Porque nuestra respiración se acompasa cada vez más con la respiración de la mayoría social de este país. Cada vez más gente respiramos juntas y aspiramos a las mismas metas de paz y libertad. Libertad que pasa irremediablemente por reconocer nuestra propia existencia, que pasa por reconocer nuestra existencia como nación, nuestra identidad nacional, y que necesariamente se basa en el respeto al derecho a decidir nuestro propio futuro. Ese es el escenario al que aspira Euskal Herria, una paz real y duradera, una paz justa para conseguir la libertad nacional que tanto y tanto queremos. Por ello trabajaron Santi y Josu, y por ello, no lo dudéis, nos dejaremos la piel. Y hablando de paz, nos vienen a la cabeza todos los pueblos a los que les hacen la guerra. Desde aquí un abrazo revolucionario al pueblo de Cuba, que sufre el bloqueo yanqui, que no es más que una guerra económica. Y desde aquí un abrazo solidario al pueblo palestino, que no sufre ya una guerra, sino un genocidio salvaje. Y es que se acrecienta el ruido de sables a nivel mundial. Y en este contexto hay una cosa que tenemos que tener clara. Ante el belicismo de las élites, toca defender, cueste lo que cueste, la paz de los pueblos. En un mundo en el que nos quieren hacer la guerra, en el que quieren imponernos la guerra como mecanismo para mantener el status quo, para mantener la acumulación del capital de algunos pocos a costa de llevar a la clase trabajadora al matadero, toca defender, como bien he dicho, cueste lo que cueste, la paz. Construir la paz es, para la izquierda mundial en estos momentos, una obligación, porque la situación ha alcanzado ya tales magnitudes que es paz o barbarie, y en la barbarie no se pueden construir sociedades justas, sociedades igualitarias, no se pueden construir repúblicas socialistas como la que aspiramos a construir aquí en Euskal Herria. Por eso, desde una convicción revolucionaria, socialista, feminista e internacionalista, decimos alto y claro, paz. Guk herri hau askatasunera eramango dugu, nazio askapen prozesua bururaino eramateko asmoa daukagu. Gu guztiok, militanteok, hemen bildu garenok eta hemen ez gaudenok ere, arnasa gara nazio aldarrikapena berreskuratu eta berriro ere erdigunean kokatzeko. Herri arnasa gara. Eta momentua da behingoz gatazka politikoaren erroei heltzeko. Une erabakigarrian gaude, horretan ere ez izan zalantzarik. Nazio aitortza eta estatus politiko berrien inguruko eztabaida irekia dago bete-betean. Eta guk ez diogu uko egingo irekitzen den aukerari. Beti bezala arduraz jokatuko dugu eta besteei ere ardura exijituko diegu. Eta badakigu aukera hori nola baliatu. Sobera esperientzia eta praktika daukalako mugimendu honek bere urte luzeetan zehar. Santi eta Josuk ere hori irakatsi ziguten. Norabidea argi, bidea herriarekin berarekin eginez, herria dagoen tokian egonez, herri arnasa izanez. Gu ez garelako jaio gutxi batzuen aldarrikapenei arnasa emateko. Gu herri honen etorkizuna irabazte bidean gehiengoak artikulatu, boterea eskuratu eta hau herriaren zerbitzura jartzeko gaude hemen. Gu askatasunaren borrokaren arnasa gara. Gora herria! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Santi eta Josu!